Kontraste erlazioaz ari garenean, argiztatze kontrasteaz ari gara. Hau da, ezzenako gune argienen eta ilunenen artean dagoen erlazioa adierazten duen balioaz. Kontraste erlazioa kalkulatzeko onako formula hau erabiltzen da. Argi nagusia, gehi argi betegarria, zati argi betegarria, berdin Argistatze kontrastea. Oartu bazarete, formulan bi argiak batu ditugu zatiketa egin aurretik. Izan ere, ezzenako hainbat gunetan bi argiak, nagusia eta betegarria, nahastu egiten dira. Argistatze kontrastea edo kontraste erlazioa F zenbakitan adieraz daiteke. Nazio harteko tauletan, gune argienen eta ilunenen artean, bi diafragma urratseko aldeari, lautik bateko kontraste erlazioa dagokio. Bideokamerek dekoratu baten irudi garbiak graba ditzakete, naiz eta gune argienen eta ilunenen artean, sei diafragmako aldea egon, hau da, irurogeta lautik bateko kontraste erlazioa. Edozein toki begiratzen dugunean, gure burmuinak ikusmenaren bitartez argiak helarazten dion informazioa interpretatu egiten du. Horri esker, argiaren banaketa, argia nondik datorren eta nolakoak diren ark espazioan sortzen dituen itzalak antzeman ditzakegu. Batzuetan itzal guztiak ezabatzen alegintzen gara. Haiek irudia itxusten dutelakoan Itzalak mundu errealaren parte dira. Haiei esker izaten dute irudiek sakonera sentsazioa. Hori dela eta, itzalak kontuan hartzekoak dira argiztatze plangintza bat egiterakoan. Baina, nolako itzala sortu nahi dugu? Nolako eguraldia daukagu? Egun eguzkitzuetan, itzal gogorrak eta erabat kontrastatuak sortzen dira. Egun goibeletan ordea, zeru lainotuak itzal zehaztu gabeak sortzen ditu, eta zaila da jakitea non hasten diren eta non bukatzen. Horregatik, argiztatze plangintza egiterakoan, argiak eta itzalak nola erabili pentsatu behar dugu. Batzuetan, eguzkiaren betekizuna imitatzeko aleginetan, argi iturri bat kokatzen dugu, eta ark ematen digun argiak sortzen dituen itzalak ez zaizkigu bat ere gustatzen. Itzal horiek suerta daitezke dekoratuan bertan, aktoreen begietan, haien kokotsetan eta bar. Hori zuzentzeko bi aukera dauzkagu. Fokua leku zaldatu, gustuko emaitza lortu arte, edo itzal leunagoak emango dizkigun beste foku bat erabili. Fokua leku aldatuz aktorearen lehenengo kokaguneko argia zuzentzea lortuko dugu, baina aktorea mugitzen bada hasierako egoeran aurkigaitezke berriro. Horregatik, hobe da bigarren aukera. Fokus aldatzea. Hori egiteko hiru aukera proposatuko dizkizuet. Pertsonaia leku zaldatzea. argi iturria gandik urruntzea, edo pertsonaia eta fokua dekoratuaren ondotik urruntzea. Ordezkatu nahi dugun eguneko orduaren arabera, argi iturria igo edo jaitxi egin beharko dugu. Eguerdiko eguzkiak itzalak sudurpean, begizuluetan eta kokotspean eratzen ditu. Arratxaldeko eguzkiak berriz, itzal ia horizontalak eratzen ditu, Ezena argistatzeko bi foku erabiltzea erabaki badugu. Egin behar dugun lehenengo lana, foku bakarrarekin egin dugun bezala, eguzkiaren naiz ilargiaren argia dekoratura nondik eta nola sartuko den erabakitzea da. Argi natural teoriko hori, itzal ongi zehaztuak eratzeko moduan kokatuko dugu. Argi horri, argi nagusia deituko diogu. Mundu errealean eguzki bakarra daukagu. Ondorioz, itzal bakarra sortzen dugu. Bi fokurekin argistatzen badugu estena bera, bi itzal aterako dizkiogu elementu bakoitzari. Hori ekiditeko, argi betegarria kuadroaren behe aldera zuzendu behar dugu. Horrela, itzal bikoitzak ez dira irudian agertuko. Arreta berezia jarri behar da aktoreen mugimenduak argistatzerakoan ez da alere soluziorik gabeko arazo larria. Proba pare bat egitea aski izan ohi da, argi betegarria dagokion tokian kokatzeko. Lehenago ere esan dugu, argi betegarriaren betekizuna ongi argiztatutako eta urri argiztatutako guneen arteko aldea berdintzea dela. Bideokamerak kalitaterik handienarekin grabaditzen. Horregatik, esaterako, aktore baten aurpegiaren plano itxi bat hartu nahi dugunean, ez daukagu zertan argi betegarria egiteko foku bat erabili. Antzeko emaitza lortuko dugu, haren aurpegiaren alboan, gainazal islatzaile bat kokatuz, argi nagusia errebotatzeko. Horixe da hain zuzen ere argi betegarria. Atrillean, paperak jarrita irakurtzen ari denaren kasuan, esaterako, Paperak dira gainazal islatzailea. Paper horiek betetzen dute argi betegarriaren zeregina. Iru argi iturri erabiltzeak ez zenaren iru dimentsioak agertzea errazten du. Iru argi iturri horiek hauexek dira. Argi nagusia, argi betegarria eta atzeko argia. Demagun, dekoratuaren ondoa beltza dela. Eta haren aurrean jarriko den aurkezlea, beltzez jarrita etorri zaigula. Grabatuko dugun irudian, aurpegi bat baino ez dugu ikusiko, gaina beltz baten aurrean dantzan. Ganorazko irudia lortzeko, aurkezlearen ingurua zehaztuko duen eta aldi berean ondotik aldenduko duen argi bat beharko dugu. Ez dugu ahaztu behar, atzeko argi hori bideokameraren aurrez aurre jartzen dela. Horregatik, kontu haundi zibil behar dugu, objektiboan isla ez dadin. Monitore baten laguntza aparta izaten da kasu horietan. Kasu berezi batzuetan, atzeko argiaz balia gaitezke irudi bitxiak lortzeko, Izan ere, atzeko argiak pertsonaiaren edo objektuaren ingurua bakarrik argistatzen du, aurpegia ilunpean utzita. Laugarren argi iturria, atzeko argiarekin batera, pertsonaiak edo objektuak ondotik aski aldentzea lortu eztenean erabiltzen da. Baita eszenaren irudimentzioak irudira aldatu nahi direnean, laugarren argi iturria erabiltzeak kontu ahondiz lan egitea eskatzen du. Batez ere zorroztasun ahondiz